Mikel, Gernika, 87 urte, Palestinan genozidioa, Sánchez maitemindua, eta bitartean gu, hauteskundean agiarekin. Garoa, kontatu didate Nueva Yorken, badela, Fermin Muguruzaren kontzerturako sarrera lortu duen. Baten bat. Nik biditu. Kolpez, kolpe! Gaurko mendeak eskaini digu gauza bat zinez polita eta goxoa eta ozena bezain galanta. Zuri begira pasatzen dugu zonbait eta zonbait bulta. Gure etxean sartzen bai duzu zinez maite dugun festa. Gure etxean sartzen bai duzu zinez maite dugun festa. Agur beraz zuri, agur telebista. 1987 Madalen Soro, Oiartzunen hain zuzen ere eta Antxe, Anje Dualde eta Michel Duko. Gabon! Gabon, bai. Gabon, urte batzuk pasa dira, gutxi batzuk. Irudi hauetatik. Mende bat ere aldatu da, baina, bueno. Mende bat ere, baina nik hemen ikuste zaituet gogotsu. Ohartu gabe. Lehenik eta behin, ongi etorri plazerra zue bilak mai hontan izatea izan ere, zuek Euskal Herriko musikaren historia zarete eta jarraitzen duzue. Zarete esaten duzunean jan jakinet. Esan ez zela, jakatu gaituzu, ez. Izan ere, historiaren zati bat zarete, Anje, hori ezin ukatu. Bai, kartela diomezala hor gehinen bere garaian eta hor jarraitzen dugun, beran, bueno, historia egin genuena hori beste gauza. Historia izan gara, beran egin, agian ez dakit. Tartetxo bat agian bai. Izan bai eginez. Michel, oraintxe duzue gainera, maiatzaren 4an ere kontzertua duzue, 50 urte estenatoki gainean. Errix esaten da, esango du historia izan bai eginez, egin bai izanez, nik uste biak, izan eta egin. Ba, hor gaude, hori no, beti gazte, beti bizkor, beti gogoarekin bereziki. Eta pozik, berriz elkartzea ospatzeko hori, 50 urte impresionantia da, baina hala da, onartu behar da, gure adina, gure urteak. Beti gazte eta beti ongi. Niri 50 urte beno gehiago gustatzen zait mende erdi esatea. Mende erdi. Ja, inposatzen du. Seriosago. Bai, ez da? Egiten du gainera mende erdi. Beste enpake bat jartzen du. Borobila. Nola hasi zen hau dena, Anje? Nola hasi zinaten? Esan taberna inguru batean akaso? Ba, ni hasi nintzen Daniel Landart ezagutu nuen Soldauzkatik bueltan etorri nintzanean. Zen Soldauzka egin nuen, nahi nahi ez. Eta Daniel ezagutu nuen eta orduko Daniel bat zituen gauza batzu idatziak, liburu bat, antzerkiak eta beste. Eta olerki batzu eman zizkidan, utzi zizkidan, eta ni hasi nintzen pixkat musikatzen, nuen neurrian, nire txikiekin, esan ezake. Eta tartean hor, Michel ezagutu nuen nik liseuan, bera ordurako gure artean musikari fama hori bazuten, rock'n'rollaren sorrerak ziren, bera jotzen zuen talde batean, talde desberdinetan, esan jut. Eta, hortik, nik Michel ezagutzen nuen, eta suerte izan da, ego baten Baiona elkartu girela, diskak saltzen zituen saltegi batean, dena batean, Baionan.
Eta, hola, komentatzen, eta beste hori zer egiten zuen, eta ni orduan iparraldean oso ezaguna zen talde batean negoen, El Fuego deitzen zena, bateria jotzen nuen, eta Michel bere aldetik beste talde batean zeon, beste musika mota bat egiten zuten, eta hori. Eta hola, bizketan hasi, eta nire zeuden, behire nire hasi naiz pixkatola gauza batzu nire aldetik egiten, eta kuriositatea agertu zitzaidan berak, eta hola hasi zen, agian zerbait elgarrekin egitken algin nuke, eta hola hasiera hori izan zen, hitzartuko gara, egongo gara, betikoa, eta egon ginen ere bai, eta elkarrekoek orduan hasi baitzen elkar argitaletxea, orduan, 73 izango zen garaiura, 73an, eta elkarrekoek Daniel Landarten bidez, proposatu zuten, bi kantu grabanitzan, nolako single batean lehen, hasieran nola moda hori zen, hori izan zen. Eta bi kantu grabatu behar nituela, eta orduan zuzenean luzatu nion proposamena Micheli. Beira, bi kantu horiek ditut, nola konpondu ditezke, gura eta bestia, grabatu bai, nun eta hori, zen elkarrekoek ez zuten deus teknikoki, orduan garai hartan. Orduan ez zuten estudiorik. Altzen moduan egiten ziren gauzak, eta goztenaiz. Nola grabatzen ziren leheno gauzak? Ikusten ari zezategun batzu, denak ordenadorean etxean egin dezaketen gauza simple bat dela. Lehen etzan egin erresa. Nik horatzen ez beti Jean Focas izan zen, Michelekin talde berean jotzen zutelako, eta Jean Focasek zuen magnetofoi, bi pistako magnetofoi normal bat, Ferograf, uste dut marka. Eta lortu zuen... zen, horretzen nahi. Holako gauza txikitxo bat, ez da bai. Eta horrekin, bi pistatik lau ateratzen zituen, ez dakit Ez, lehenbiziko ez. Izan zen, bi pistekin alde batetik grabatu zuen musika, eta beste pistan ahotsak. Eta hori batu zuen, ez dakit nola egin zuen. Hori lortu zuen. Eta single hori atera ginuen, bi kanturikin, Goizero eta beste batek ilan kantua. Goizero, jada, errik esaten duzu Goizero, baina lema bihurtu dena. Goizero jada ereserki bat herri honetan. Joan aldi baten entzuen Akelarreko batek esan zuera, Goizero hori Akelarrek egin zuen eta hori Akelarre baino... Goizeroak Akelarrek intzuen daula begia nola moitzen hasi zitzaizuena esan ez barkatu, bi pista bikoitzera bili genituela, Akelarretan jaio. Michel, nola daukazu buruan etorri zitzaizunean eta esan zizunean guazen egitera, bera bateria, pixkat, rockero zetorren, zu akaso beste hildo batetik lasaixiago edo nola? Bate, rockero zen, Zure rockeroa zen, jotzen nuen dantzaldietan, talde oso profesional batekin, Jean Focas hor zegoen, eta genuen, alokatzen genuen etxe bat Pauen. Eta hor bazen garaje bat, eta hor genuen gure entxaioak egiteko eta guzti, eta hor grabatu genuen. Hori, azat. Goizero famatu hori. Eta nintzen gitarrakin jadenik. Bai. Niko gatzen naiz, Michel, ikusirik Baionako gaztetxea deitzen zuten, etzen gaztetxea, ziren arresietan, Baionako arresietan, ziren lokal batzu, gaztentzat, zatoratzen dituztenak, hor soto azpian, eta hor, unek talde batean jotzen zuen, eta gitu izenik bazuten edo ez, eta jotzen zituzten tema instrumentala gehienak, garai hartako, nez goratzen hori, ingles talde hori nola zen Apache... Shadows, eta horako tema instrumentala ziren gehienak, garai hartakoak. Eta ni goratzen ez Michel ikusirik horiek jotzen, beraz, ordurako ere
bazuen berak tendentzia hori, eta ni gogoa, behaz, biak batera, ara. Goguan badukazue egindako ibilbide guztia, orain hori dena entzun da Baionako zulo horietan, azpien gaztetxo horietan, eta orain ordea Bilboko Euskalduna jauregira, Baionako karrika horietatik, merezi dutenak asko, nire ustez Euskalduna jauregia baino politago direnak, orain hau pixko bat mende erdia egin duzuen honetan, 50 urte ez dira existitzen, mende erdia egin duzuen honetan, zuen burua omentzeko ere bada, ze batzutan gure burua ere aitortu beharra badago, ez da esatea, hainbeste ibilbide egin dugu, agian merezi dugula, Michel? Ba, gure bidea egin dugu, eta bakizu nola den, egin gauza bat, eta gero beste bat, eta horrela, beti musikan, beti hori ziur, Anje bezala, ni ez dut inoiz gelditu, talde ezberdinak eta poliki-poliki urteak pasatzen dira, eta aurkitzen zara, bai, 50 urte ospatzeko. Menderdia, Anjek bronka bota baino lehen. Badaki. Eta, bai, Euskalduna jauregi handia, eta baina merezi dugu, ez da? Zalantzi gabe merezi dezuela, Anje, ez da? Gazte txiki batetik. Hori da? Ez dakit omenaldiak merezi ditugu, nire zaitasko gustatzen omenaldi hitz hori berez. Omenaldiak nik uste omenaldi bat izatekotan egin bezaten ni horrezenago dian tartian, ze omenaldiak edo horrek esan nahi du, zurea bukatu dela, eta gabo. Eta hori gertatu zaigu iaz, hor izan da beste proposamen bat izan genuen, beste talde batek deiturik, galdetu ziguten, esan ziguten, errobide omenaldi bat montatzen ari gara, eta ja dara prest dago, repertorio guztia plantan jarria dugu, musikariak ere bai, gura eta bestea. Eta nahiko egin nuke jakin jantzuek parte hartuko zinuketen. Aiba. Nik letu nintzen. Eta Dios. Jo, hau zer da. Eta zen duen, ja, dena prest, bai, dena prest dago. Bueno, horrek eman zigun parada, azken finean, elkarrekin hitz egiteko, espaldian ez ginuena egin urteak eta urteak. Eta ni deitu nion Micheliz, hau zer da, Zer letxe da hau. Eta Michelek ere gauza da. Hilerria noino, eta hor gaude, bizirik, jotzen. Bizirik gaude, bai. Hori da, gurekin guk ere parte hartu nahi dugu, gu ere hor gaude, ez da? Bai, benan parte hartze baino gehiago. Noski? Zerbait egitekotan, gure iritzia gutxienez, gure iritzia importantea zen hasieratik, ez gauza ja egin adirenean. Eta hor erabak egin nuen, ez ginuela parte hartuko, eta hortik tiraka ari-ari, hasi ginen zaten, horiek egiten badute guk ere egiten aldugu, zerbait egitekotan, zerbait ospatu behar bada, 50 urteak ospatu behar bada guk ere egiten aldugu hori. Eta hola hasi zen, arititiraka, ara. Bai, zu pozten naiz, haiek hori botatzea, horrela zuek eusteko, ez da ekin, Ba, bai. Anje, ze kamiseta dara mazu? Hau? Bai, ekoizpena. Bai, hau da, han egiten den sailu bat ezkexa ditzen da. Ezkexa, ez ditugu bat ere ezagutzen. Bai. Jende oso serioa, langile finak, hori bai. Sarako dira, saratak dira, sarak egiten ekoizten dituzten bertzeak. Eta hau, preciso da, bertsolari, ez dakitzen bertsolari katea zuen bere aurpegia hor dago. Hemen, ipintzen du, lapurtzen duenari lapurtzea ez da lapurtzea. Iparraldean baditugu, iparraldean, Euskal Herrian baditugu 3 hitz desberdin lapurra esateko. Nik proposatuko diet hauei, hau aldatu dezatela. Lapurtzen duenari ebastea ez da ointza. Hau, ze polet.
Hiru moduak. Berdina dira, hiruak. Hori beraz gaurko titularra izan daiteke. Hori Euskalduna jauregira zoaztelako diozu. Ezkesakoa kaso egin niri eta hori aldatu. Tira, Euskalduna jauregian ez dakitzea asmotan iritsiko ote diren beraz geure gaurko lagunak Desaduz aipatu duzu egia da. Etxeko diskografian begiratzen hasita, zaharrenen artean ageri dira Desaduz, askok filmetan akaso entzungo zuten, baina gero arrastorik ere nortzuk ziren, Laja eta Landakanda, Erroi kortatu, eta hortik gaur egunera ere nola heldu garen, galdera trampa bat, Fermin Muguruzaren kontzerturako sarrerak lortzen egin duzarete, asmori baduzue, kontatu, egia nahi dugu, Nik egia esango dizut, bere gomitapenaren zainago. Ba, Fermin... Akaso, mezua pasaraziko duzue. Mezu zuzena, kompetentzia, lehenago, bainatzean, bueno, tira, Euskalduna jauregia beteko duzue, egia burua usteak Kontuz, bueltan akaso berarekin abestu beharko duzu abestiren batean, je? Bueno, zerrekitik ez. Dia egina daugat, nik hori. Egia, arrazoi. Euskarazko rockaren, euskarazko musikaren mugarri ere izan bazarete, egia da, akaso, mende erdi. Nik ala nuen idatzia, erakutsiko ditut, mende erdiko ibilbidea egin da. Gauza batzuk ez dira asko aldatu edo nola ere, korrikan, kantuz kantu, entzun zitugun, hemen 11an bertan. Elkar argitaletxea aipatu duzu eta 11 ere horri esker ere sortu da, ez? Pixkate historiaren errepaso horretan ere gauzak ere aipaitza ondo dagoelako. Korrikako kantuz kantu elkarrizketa errondan, Koldo Otamendi lankideari aipatzen zenion, euskarak ere garai bereziak dituela. Akaso inoiz baina gehiago erakutsi, ikasi, baina erabilerari dagokionean euskarari gabe bizitzeko herri bat ere nolabait egina dugula. Azerketak euskaraz ikaragarri izan da korrikan ere Ipar Euskal Herriko belaunaldi berriak zenolako erronka eta lorpena ere lortu duten, naiz eta oraindik ere hori ere nola bizi duzu eze. Egia da, ekarpena ere egin duzuela bide horretan, ezta? Belaunaldi berri horiek ere edan dutelako aurreko urronetatik. Nola ikusten duzue kontua? Bai, bueno, nire kasuan, nire kezka handiena beti hori izan da, ez? Euskararena, bueno, herriaren aturrei gabe, biak batera eroatzirako, baina beti ere kezka hori izan dut. Nik horatzen naiz, hastapenean Michelekin euskaraz ez ginuela komunikatzen, berak etzekilako, benan hola zelako. Naiz eta aitabak euskaldunak izan, eta hori, nik suerte izan nuen etxean euskara beti mintzatu izan dugula, eta behaz niretzatetzen erretxatzen hori gero zabaltzea. Eta gero Danielekin kontaktuan izanik, beti harremanetan izanik, naturala zen niretzat euskaraz egin martzela eta puntu, ez da besterik. Hori, hastapenetan, gero euskararen egoera pausoka aldatzen hasi zen, galdua zena berreskuratzen eta tokika alderantziz, ze azken finean sarraski handiena euskararentzat etzan izan joan den mendearen hasieran, ez gehiena gertatu da, 20. mendearen bukaeran, 70 gora, transmisio eskasa edo ezerreza izan zen, kasik familia askotan, eta ez bakarrik zona urbanoetan, bezik eta barnealdean gutioko bezala barnealdean ere bai, honi bane garazin edo Maule ez dut aipatuko, ze Maule beste bat da. Orduan, hori guzia kontuan izanik, niretzat ikusten nuen, sarraski hori hor bazela eta konturatzen ginen. Ikastolen sorrera ezagutu dut ere bai, eta parte hartu ere bai. Orduan, euskararen egoera beti kezka bat izan da, eta ez bakarrik kezka bezik eta helburu bat horretara zuzendu behar zela gehien bat gure kasuan musikariak izanik eta musikaz apaindurik gure hizkuntza, euskararen defenditzeko
importante bat ere bat zela. Geroztik, bai, geroztik... Edo zein kasutan arrotasun puntu bat ematen deza, ikasleak ikustea hain gogotsu azterketak egiteko, nire zuetua izan daitekelako, euskaraz egiteko, Madrilen, Parisen, Asamblea Nazionalean tira, eta gainera lorpenekin. Iruditzen zaizue zuen aletxoa jarri duzuela bide horretan? Bai, nire kasuan bi aldetatik, bai publikoki eta bestaldetik ere nire biloba bat daukat, 16 urte dituena, eta justo, momentu honetan, borroka hortan ari dena, azterketak euskaraz egin nahian, eta, hor, segida bat badago, eta hori postekoa da. Hori guztiak... Kezka baduzu, ezta? Bai, nik uste euskararena ez dela konpondu, eta ez dela, igo batetik bestera konponduko, ze azken finean, euskara zer da, gure nortasunaren helburua edo ikurra da. Eta hori ez badugu euskaradunok eta bestek ere, euskaradunok, hori ez badugu gure mentetan sartzen eta euskara izan behar dela ez herri hizkuntza bakarrik, baizik eta gizarte hizkuntza, eta bizitzerako hizkuntza, jai daukagu, ez pentsa. Ze euskara, ia da, zuka ipatu duzunean, inoiz baino gehiago irakasten ari da, eta ikasten ari da. Baina, ari naiz ez ote den gero eta gutiago erabiltzen. Eta hori da kezka nagusia, ez azken finean. Kontradizioa. Bai, kontradizioa, eta hori zen aipatzen zenuen, ezta? Ze kontradizioa, gaur egun duguna, inoiz baina gehiago, baina erabilera gainbera, eta horrek ere nortasunean duen eragina. Luze aritzeko tartea izango bagenu, gustora asko, baina azken galderarako aukera daukat, badakit, azkena utzi da zuen azkena. Hau dena aipatuta, lehen ere aipatu dugu kamisetaren arira, Bilbo handia, Euskal metropolia bada, euskal populazioa bertan bilduta. Azaldu, kapitala dugu. Kapitalera, bai, aitortuko dut. Kapitalera dijoaz, gure lagunak. Kapitalera zoazte, asmo batzuk aurreratu dituzu, baina ze misiorekin zoazte? Baduzu emisiorik, badara mazu emezurik kontuz manos limpiasekin. Baina esan nahi dut, zein da, errobik mende erdi beteta, Euskalduna jauregian gainera, ez da edo zein toki, aintzat hartzekoa bada, zein izango da, eramango duzuen lekukoa, baldin baduzue, zerbait esan nahiko baduzue edo adirazi, ze atmosfera sortu nahi duzue edo aurre ikusten duzue? Nik uste duela 50 urte ginuen xede bera edo mezu bera bideratuko dugu, ez da aldatu, lehen aipatu dugu euskararena gora berak dute izte, politikoki kaso. Roka taldarrikapena eskutik helduta joan dira, baina euskaraz kaso honetan, baina zein da Rokaren barruan ere zegoen beste guztia, herriaren egoera, gauza batzu aldatu dira, bai, ados, baina funtsean eta orokorrean, nik uste, errobiden testuen nora esango nuke testuen indarra eta egonkortasuna gaur ere badago. Aipatzen dugularik, iparraldean gertatzen dena etxe bizitzen inguruan, edo turismoaren sarraskiak eta beste, eta gero eta gero edatzen ahiena gainera. Hor dira, behaz ez dugu gauza berezirik eginen alde hortatik. Gero beste gauza, Euskaldunarei buruz, esan behar nuena, ni goratzen Euskalduna ezagutu nuela lantegi handienetariko bat zela gure herrian, ez? Eta horre izan diren borrokak, horre izan diren sarraskiak eta beste, zema jendek izerdia, bizia utzi zuen hor, niretzat gauza, detaile handi bada, jakitean, lehen jendearen tortura izan zen, tortura,
Behinan, jendearen Sufrikarioa eta sofrikarioa baldintza izan dira, horreleko. gaur egun palazio bat dela, eta hor kantatuko dugula, bueno, behinan, lasai. Bi kantu daukagu. Bai. Bai, eta errobiren repertorioan badira, kantuak nagusiarena, bestearenak, langileriarena, eta beste. Beraz, hori guztia, bueno, palazioan hori azaltzea, arrotasun Oso rokeroa da. Hori oso rokeroa. Bueno, bai. Eskerrak, hori esan behar dizuen, jauregi baten errege modun, baina badakigu etzeatela monarkikoa, kasike lasai egon. Hortan lasai egon. Michel, nola irudikatzen duzuzuk maiatzaren labori, aldarrekapena berak ongi esan du, ezta? Jauregi batean, baina zuek badakigu nondik zatuzten, badakigu ze letra egiten dituzuen, kantatu dituzuen beti. Beraz hori egia da, omenaldi bat baino, ospakizun erraldoi bat bezala ikusten duzu eta izango da, ezta, Michel? Bai, eta beti ganuen bezala, beti hor gaude, forman, atzo egin dugu entsaio orokor bat bikaina. Ez dakit, formal esan dezu eta handiek begi altxatu duela, Hori bakarrik diote, formal edo. Formal gordez, Bai. Eta, Michel? Gure adinarekin noski baita. Baina, eta uste dut errepertori merezi dula erakustea berriz, bereziki belanaldi berriei. Entzuteko, aiton horiek nola jotzen zuten duela mendi erdi bat. Atxon horiei eskernik gauza bat esaten dizuet, lehengoan esan diot, hasieran korrikan Baionan entzunuen bera, eta ura gazte jendez betea zegoen, eta denak zebiltzan kantuan. Alegia egin dituzuen abesti asko eta asko ere eserki bihurtu dira, eta gazteek badakizkite. Ondorioz hori ere polita da, ezta? Neurria hartzeko polita da. Bai, ni beti harritu egilitzen naiz ikusten dutenean, ama 6-7 urteko gaztek kantuen hitzak bazkitela, eta hori. Bueno, hor ez dut zanai arrotasun berezi bigabe, benan hor zen izudut koño, ez dut debaldetan egin lan hori, urtetako lan hori, hor gelditzen da, ez? Bai, hori... Hori zoragarria da eta horri eutsiko diogu. Zuekin badakizue urteak pasa genitzakela hitz egiten zein bat kontu dituzue kontatzeko eta hainbat mendetan ez. Eta zoragarria izango litzatekela. Diogun bakarra da maiatzaren 4an Euskalduna jauregian aukera paregabea zuetaz gozatzeko eta gauza bakarra eskatzen dizuet. Ez dadila izan azkena. Ez da bila izan azkena, gehiago nahi dugulako. Hori zin egiteko aukeran zaudete? Bai. Errezki zen badira beste batzu ez. Baina, nahi nio pixkat intringuliza jarri, Anje. Beno, mila esker, Michel Duko eta Anje Dualde, eta bai, memoria izan eta egin duzuelako. Gustatu dut ez? Gure herriko parte zaretelako. Eskerrik asko egindako lanagatik eta gorea. Mil esker zueri. Muchas gracias, señora presidenta. Pues fíjese, voy a ser muy escueto. En un día como hoy, y después de las noticias que he conocido, a pesar de todo, sigo creyendo en la justicia de mi país. Gabon guztioi, ene bada ene, sigo creyendo. Batek daki zer sinistu dezakegun eta zer ez, nik zalantza guztiak Gabonekin atorra sagasti sinisten aldituzu gauzak. Bai, eta Gabon guztioi batematek eskuak garrutuko ote ditu orain egindakoak eginda ikusteke, aukera guztiak zabalik, izango ote da konfiantza berreskuratzeko moziorik. Dimisioaren aukera, mahai gainean bada oraindik, izango ote dugu, zoritxarrez, berehala hauteskunde gehiagorik. Bertxotan hasi naiz eta ez dut segituko. Zin nagizuet. Barrura bideo, mesedez. Les voy a contar cómo se monta un caso, porque ya que los periodistas estamos perdiendo la vergüenza, porque ya no podemos tragar el sapo del pseudoperiodismo que estamos viviendo y de las falsedades y los bulos, porque hay periodistas que no queremos estar en el mismo saco que aquellos que están mintiendo, les voy a contar lo que nos ha enseñado Estados Unidos.
Eta azken hitz hauek Estatu Batuetan, Ameriketan badute esperientziarik alako fake garaia etorri ote da, bete-betean gure inguruetara. Garbi dagoena da, eskuin muturrak badituela sasi sindikatuak, sasi edabideak, sasi erakundeak izan memoriari lotuta, izan edozer gauzatarako, eta larriena, diru publikoak finantzatuta, ez da ez hezkuntza arloko arazo bakarra hemen alor pribatuena jabetu zareten ez. Edo nola ere, asko izan dira, baita kazetariak ere, Intxorrondo Anderea entzun berri duzue, baina badakizue guri gatza eta piperra gustatzen zaigula. Un juzgado de Madrid abre diligencias contra Begoña Gómez por tráfico de influencias. ¿En serio? Ene bada. Barregura ateratzen zait, baina benetan larria da kontua, eta zoritxarrez Euskal Herrian ere badugu esperientziarik, ezta? La denuncia ha sido presentada por el pseudosindicato Manos Limpias. ¡Ajá! Eskuak garbitu nahi dituen sasi sindikatua hain zuzen ere, orain halako albisteak publiko egiten dituzten blogak, edabideak, txioak, akaso isa plataformak izango ote du orain erantzunkizuna guzti honetan, baina hau bakarka egiten du eskuin muturreko eskua garbitu nahi dituen Manos Limpiasek? No se puede negar que es solo por llamar a tu organización ultraderechista y ultracatólica Manos Limpias, ya hay que tener arrojo, ¿eh? Arrojo. Ez da txiste txarra zen. Zer gehiago, mesedez? Esta especie de club de las pajas está dirigido por Miguel Berner, que fue condenado a 4 años de prisión por un delito continuado de extorsión y otro de estafa. Bien. Eta dioten bezala ez dugu guk esan, hau zer irratikateak esan du. Nabarmendu eta azpimarratu nahi dugu ez daukagulako dirurik abukatorako ere. Así que ya sabéis que tenéis por ahí 3.000 eurillos. Pues podéis entreteneros colapsando aún más la justicia, aportando como prueba. Eta ze froga mota izan dira? Bai, nire lehengusinaren zeoaren osabak ikusi omen du, esan omen diote, kontu eta zikina, baina kontu eta zikina hain gora eramaten denean, zenbateko kaltea egin daiteke. Ez dugu ahaztuko, personen atzean personak daudela. Y si tienes suerte y presentas la denuncia en el juzgado adecuado, justo cuando esté el juez que tú sabes que te va a hacer caso. Eta galdera da, nork egiten du guzti hau zeia da, azken batean epailak direla honetan erabakiak hartzen dabiltzanak, ezta? En este caso, Juan Carlos Peinado, otro protagonista de esta serie, Juzgar en tiempos revueltos. Pues mira tú, sí que al final esta gente, otra cosa no, pero de denuncias falsas saben un rato. Pixkat badakite, ez dakite orain esate denuna, kasualitatea, agian kausalitatea, batek daki, miren legorburu, Jon, Olano, Gapon, zenbat gauza ditugun aste honetan, astero esaten dugu aktualitateak dakarrena, zer ez ote dakar, miren. Hainbeste hilabete apirilaren 21 hauteskundei begira, eta ahaztu egin zaigu, ja erabat aktualitatea galdu du, igandean gertatutakoa, ja ez da notizia tartean hau gertatu delako, Ferminen kontzertuaren sarreren gatazka, zenbat porra egin genituen, miren, noiz izango ote dira hauteskundeak, eta porra hortan ez genuen sartu dimisio emango momentu. Sánchezek aste bete beranduago. Hoi da, aktualitate erotu honetan bizi gera, eta orduan ez dugu inoiz asmatuko. Jon, ez ustean hartutakoa, hori da bintzat esaten ari direna, ez da beren gabineteko kideek, alderdikideek denak ez ustean, gu minutu batzu lehenago enteratu ginen, gaur goizean ere Jesus Egiguren entzuten genuen irratian, esanez, akaso, egin dezakela, baina elitzaiokela irudituko eskubidea izango lukenik hori egiteko. Ze daukan karguarekin, hitz handiak, bakoitzak nahi duena esatera. Ez da, nik bultatu nahiz pixkate maiatzera. Iristen dira hauteskunde batzuk, eta esaten duzu orain buru altxatuko dugu, eta horrengo egunean Pedro Sánchezek nobedadeak dauzka zuretzako, eta berriro sartu ginen beste. Oso bere estiloan, funambulista bat izaten jarraitzen du, baina erakutsi du beti garaila atatzen dela, horrelako apostuak egite dituenean, eta impresioa daukat oraingoan ere, ez dakit nola esaten triple salto mortal horietako bat eman ondoren zutik eroriko dela. Askotan esaten diote ez da Perro Sánchez, esaten dute despektibokinik, askotan pensatzen dut ez da gitxakurraino katua, izazpi bizitza ote dituen. Nola ikusten da aurrera begira, zer iruditzen zaizue, astelenera begira, zer esango
du? Zer esan dezake? Fiatu beharko nuke nire lehenengo impresioaz, zan, imaginatzen dut amerikanada bat egingo duela. Alegia, eukiko gaituela 5 egun denak adi, pentsatzen aber zer egingo duen, zer ez duen egingo, eta iritsiko dela astelena jarriko gaitu denok telebistaren aurrean, eta oso tono solemnean esango du asko maite duela bere bikotea, maitasun romantikoa ez daia faltatu, eta botako du ezetz. Bera geldituko dela, ze ezin dela gailendu eskuin muturra. Ze azkenean, mezua oso perbersoa litzateke, ez? Zenbat eta gezur gehiago, eraginkorra izatera iritsi daiteke. Baina asko dira zalantza mai gainean dutenak, ez da? Kapaz izango ote da, dimisioa aurkezteko, dimisioa hauteskundeak ezin aurreratu, momentuz behintzat, nekoak korapilatu zaio, orain neko data estuetan dabilelako, ez duelako bete oinarrizko epe hori. Uste duzu maitasun romantikoak gainenduko zaiola, miren, apostua egin. Nik esango nuke ez. Osea, bada jendeari atentzio toke bat emateko modu bat, egia delako onartezina dela, epaile batek onartzea, auzibidean sartzea horrelako kontu zatar bat, eta orduan, esan doa, ni oneraino, eta orduan erabili egingo du hori, baina ni konbentzituta nago ez zindula dimisioa eman. Konfiantza mozioaz hitz egiten hasi dira ere, akaso hori izan daitekela bidea, ezta? Direktamente konfiantza mozio hori mahai gainean jarri eta orduan denak babesa ematea, edo ez? Agian horrere ez dakit eskuak harrapa ditzaken jon. Nik esan ez duela zentzurik ikusten konfiantza mozioari. Bere buruari diozu. Bera, hori da, berresteko berak eta kongresuan esateko konfiantza eta bozka emateko konfiatzen dugu zugan, edo ez, eta akaso indarrera kustalde bat egiteko, akaso indarrera kustaldea, gaizki atera daitekena. Gainera, Espainiako korteetan gaur egun, eguneroko gaietan badago konfiantza zea bat, berreste bat, zeratik, gai bakoitza negoziatu egin behar dute, oposizioko talde txikienarekin, matematikak horrela ematen dutelako, orduan hartzen duten edozein erabaki dela bada konfiantza mozio bat. Bai, eta horrentxe hasi da legealdia, esan ez, konfiantza mozio batek gehiengoa daukazun parlamentu batean ez daukazen zongirik, ez? Gehiago litzateke, iruditzen zait oso zentzu honean esan da, estrategia populista bat dagoela martxan. Ez erabiltzen den zentzu pejoratibo horretan, baizik eta zentzu ertxian, esan kalea astintzea dela helburuetako bat. Ez omen dute lortu, ez? Osa, deialdiak egin omen dituzte joateko... Bihar dago manifestazio haundia antolatua, eta nik uste dut indarrera kustaldi haundia ikusiko dugula bihar Madriden. Ia ala dan, ez? Ia benetan Madriden ezkerrak erantzuten dion, zeratik egia da, txikikeri batengatik izan dela, eta hoi baina askoz ere gauza larriagoak egin dituztela aurretik eta jarraituko dutela egiten. Baina, beak oina lurrean jarri du, esan du oneraino, hau da nere marra, eta uste dut behar duela, ez, ezkerraren aldetik babesa bat. Eta bozka eman ez dioten batzuen aldetik ere uste dut egon daitekela. Ez da normala horrelako txikikeri batengatik horrelako zalaparta sortzea. Uste duzu dela ere txikikeri izan daitekela, alegia, izan daiteke gauza askoz larriago baten lehen aztarna, alegia. Ez dira Sánchezen bila joan, gobernuko esan dezagun lehen ministro, ez dugu ahaztuko estatu burua militar bat dela eta monarka gainera, eta beraz ez dute haren kontra joko, ikusten da, biztan delako eskuin muturrak ez duela zalantzan jarri nahi Espainiar koroa, bai ordea kongresuan edo eta Moncloan dagoena, estatu plurinazionala hitz egiten hasia dena, euskal presoen auzian akaso urratsak eman dituena eta emateke izan ditzakeena, administraren lehiaren mahai gainean izan da. Izan daiteke zenbait tokitan Ameriketan kasu ikusi dugu Brasilen zer gertatu den, beste hainbat estatutan baita ere halako joko zikinari atea erabat irikitzeko lehen urratsa izan zitekeela gobernuko presidentearen emazen kerila hau eta ondotik bia libre oso arriskutsu bat, alegia guztia kolokan jartzezakena, hor alakoetan izaten da, sukaldean ze informazio dago, ezta? Euskal Herrian ondotxo ezagutzen dugu ze puntutaraino iritsi daitezken bide juridiko hauek, ustez izugarrizko astakeria izan da ere. Desberdintasuna da, legeztatutako alderdi haiek, orain joko demokratiko honetan murgilduta dauden unean, haiekin akordiotara heltzen hasi denaren aurka jo dutela, ezta? Orduan, gobernuko presidentea ezin dute legez kanporatu, baina kartzeleratu? Ez pentsatzen dut horregatik ez dutela jo
bere kontra, ez duten bestela Madrideko presidentaren kontra, ez? Osea, beti dia bere anaia, bere bikotea, ez? Horrelako kontuak eta mugitzen dituzte, eta ez dezaguna aztu datorrela, justu zigorra jaso dituen partide batetik, PP jaso ditu, ustelkeriagatik izan ditu zigorrak, eta eurek heltzen diote horrelako gai txiki bati, eta gainera itxura guztia du ezerretan ez dela geldituko, baina euren diskursoa indarrean jartzeko, eta esateko baina zuek ere bai, beak direnean, auzibidean, demostratuta geralditu dana ustelkeria, partiduan bertan ustelkerian oinarrituta dagoela. Nik benetan uste dut eskubiaren aldetik dela eure dituzten tresnen artean bat gehiago, erabiltzen dutenaren bat gehiago, eta bere bidea laburra izango dela kasu honetan, bide judiziala laburra izango duela, eta Pedro Sánchezek berriro ere egin duela horrelako bere burua alegiz ezbaian jarri egiteko akrobazia bat, eta zutik ereitzeko berriz ere daukan dotorezia. Dotorezia hori, bai, beti ekilibrista ondo esan duzun bezala. Jon, orduan zuk esan duzu, ikusten duzula, oso solemne aterako dala, eta esango ditula esandakoak, eskuinari akaso hau etzaio gaizki atera? Claro, eskuina hau baliatzen ari da beste behin, ez? Salbuespen egoera bat badelako, ez da oso ohikoa presidente batek horrelako denbora epe bat hartzea, gogo eta personal bat egiteko ere, eta agian hau bera ere aldarritekatu beharko litzateke, ez? Ez dago bat ere gaizki, baita presidente batek ere norbere burua antolatzeko epetxo bat hartu izana. Hemendik ere, Euskal Herritik ere, kritika batzuk entzuten dira, ez dela, azkar pentsatu ezal, ez dakize, bai, baina ez dakit. Hainbat komunikabideetan ikusten ari garela etengabe eta tartean behin, ez da, Moncloara begira kamera bat jarrita, eta denbora guztian hor egongo da. Wow, ematen du House of Cards, seria ez dakit, hortan sartu gara. Argi, hainbatek Kennedyren antza hartzen ziolako, eta begira Kennedyk nola bukatu zuen. Alegia, ez, halako tankera planta honekoa, berritzailea, naiz eta sistemaren parte izan, eta argi gauzak ere nola buka daitezken, hamarkada batzuk atzera eginda, ikutu zinematografikoa emate aldera, ez dute Marilyn Monroe aipatu nahi, baina alegia, antzekotasun batzuk badaude, eta beldur puntuarekin, ni bintzat, kazetari gisa, beldur puntuarekin bizi dut guzti hau segia da memegintza industria, bete-betean dabilela, baina ez dakit desorekan ere esotagaren sartu, kete bote txapote ura lehen lerrora ekarri zutenetik, iruditzen zait eskuinak ondo pentsatutako kanpaina bat eskuartean baduela, eta manos limpias muturreko sasi erakunde bat, tira, baina kasu honetan Feijóo bera da, hau dena agerikoki zuzentzen ari dena, eta ez da ez txantxetarako kontua. Azken, lehen aipatu ez zuten ez, eskubia, Portugalko kasua ere hor genuen, ez? Gezur baten ondorioz nola utzi zuen uste lehen ministro edo presidente orain ez nahi zobratzen kargu zehatzak, kargua akats baten ondorioz, ez? Gezur baten ondorioz, eta gero hauteskundeak, eta gero eskuina irabazle. Azken finean ikuste eskuinak daukan, guk denok eskuinarekin daukagun arazoa da, ez dela, Espainia mintzat, ez dela eskuin demokratiko bat. Eta demokrazia sistema demokratikoa dela, erabat zirkustantziala, irabazten duenean aurrera, eta irabazten ez duenean, ez diola zilegitasunak aitortzen, parean gobernatzen ari zaionari. Eta hori ikusi zen Ferrazeko protestu, por supuesto, Euskal Herrian lehenagotik ere ezagutzen ditugu esku garbiak dauzkaten horiek, nola parlamentuko maila ere aldatu arazi zuten, ez? Atutxa auzia eta hauek sustatu zuten auzi hori. Espalditik datoz, baina oraindik ere, ikusi dugu nola edabidetan, kalean, hor badagoen mugimendu bat erreakzionarioa dena, eta demokrazia dena, toleratu behar duten zerbait, beti ere aldekoa baldin bada. Toleratu edez, ikusi beharko dugu, astelenean ondo esan duzuen bezala, estena agertoki horretan nola agertuko dan, Yankee totala izango dan, Kennedy ere izango ote dan, batek daki zer ikusiko dugun astelenean, argi dakiguna da, ez bakarrik Euskal Herrin, Madriden eta munduko beste ematxokotan, ari begira, egongo garela astelenean. Baina, Mirenek oso ondo esan du hasieran eta izan da
zenba denbora, apirilaren 21 itxoiten ez da hauteskundeak noiz izango diran, aurreratuko dira, zenba porra egin ditugun, zenbat, iritsi eta astebetera, donba, hori eta Fermin, ezin da. Hola, notiziekin ezin da. Hola, protagonismoak eitzen diozio, hauteskundei eta ekina hauteskundeak izan dira, eta emaitzak izan dira. Eta giro honetan murgiltzeko enterradilatxo bat. Goazen berreskuratzera, zabadirudia hainbeste gauza pasatzen diren honetan, joan den igandean pasatzenaz, kasi arrastorik ez dugula? Eskerrik asko euskal gizarteak niri gaurkoan eman dit oparirik eta onena, mi esker, benetan, mi esker. Andonik esaten zuen bezala, euskal gizartea euskari plurala da eta bihartik aurrera denontzako egin beharko dugu gobernu berria. Zeingo dizuegu jotake horri buruz, geroxeago, gordeta daukagu errekamaran, barkatu, hori ere ezin da esan. Argi, edonola ere labur bilduz, lerroburuak, zer pasa zen, joan den aprilaren 21 badirudi aspaldiko kontua dela edota kanpainan zehar. Itxura guztien arabera, enpate teknikoa gertatu dela, nahiz eta Euzko Alderdi Jeltzaleak bere buruak garailetzat atera duen gaueko 9 arte itxaron zuten horretarako. Hori ere esango dizugu, sondeoek etzietelako nahikoa konfiantzarik ematen horretara ateratzeko, ze kasik Euskal Herria Bilduk lehenengo aldiz historikoki Euzko Alderdi Jeltzaleari irabazi egin dio baita boto kopuruei dagokienean ere. Argi dagoena da, Euzko Alderdi Jeltzaleak ez duela gobernantza alde batera uzteko asmorik, eta horretan, eneko andueza, pozik ondoan duela, eta izue, behar izan ezkero Alderdi Popularreko De Andres ere bai. Edonola ere, segituan antzeman da, hauteskunde kanpainara honen ondoren hazin izango da, egunotan ikusi dugu, etxe bizitza legarekin lututa esate baterako, mozioak udaletxeetara hasi, eta izugarrizko saltsa, kanpainan gauza bat esan, ondoren bestea egin, tira, horretaz ere jarraituko dugu hizketan. Itzelezko emaitzak atera ditu. Itzela da izan dugun hazkundea. Inork gutxik imaginatuko luke orain dela 4 urte gaur hemen egongo ginatekeni. Ia 1000 bozka egin du gora ezkerreko soberanismoa. Eta horixe ikusten ari ginean, egia dalako, azken egunetako gauza guztiekin, pixkat aztuta, baina orantxe izan ditugu, astebete zehazki izan ditugula hauteskundeak eta ekineko mi esan duen bezala, 27 eskaino, hortxe eskainotan, egon dira horra tirabira batzuk, boto kopuruak gora bera eskainoa zeinak, 28.000 bozkan desberdintasuna, diferentzia, bi alderdi nagusitu diren, bi alderdien artean bada zer esanik, batzuentzat emaitza oso onak, denak dira garaile, hori beti gertatzen da, eta denak izan dira garaile, beraz, Jon. Nik uste horrein justifikatuta ere badagoela, izatea denak irabazle. AJ utzi dio gobernuari, irabazi du zanet lehenengo indarra izan da bototan, EH Bilduk zer esanik ez, 50.000 boto irabazi eta 6 eserleku gehiago lortzea, ez dago edonoren esku ez da egon, PSE igo egin da, PP igo egin da, bueno, segurazki ezker konfederal hori da esan ez dezaken bakarra irabazi duenik, ez? Ipurdiko handia jaso du
Eta, bueno, nik aurrera ikusiko dugu nola funtzionatzen hasten den legebiltzarra eta jaurlaritza berriare. Alderdi sozialistak igoera ez hainbeste botoetan hartuta ez da referentzia, baina bai eserlekuetan. Ondorioz horrek ere indar gehiago, akaso uste zutena baino gehiago. Eneko Anduezak egin duen kanpaina gainera oso komentatua izan da, ez da? Izan da pixkat akaso oldarkorrena, edo izan da, ez dakit, agresiboena, esateatik modu batean nola egin duen, zeneko laua izan da, akaso azken astea ez hainbeste, baina ez dakit funtzionatu ote duen, ez dakit hori gustoko izan duen bere botanteak. Ezker Konfederalak bozka galdu izanak mesede egin dio soeri, eta orduan, bozka batzu berreskuratzearekin lortu dolki gehiago, baina batez ere lortu duena da koalizio gobernuan pisua handitzea. PNV ordezkaria jetxe egin ditu, beak zerbait igo egin du, orduan oreka hori aldatu egin da, eta oso argi esaten ari izan soe, kanpaina guztian erabakia gure esku egongo da. Orduan, espero dut, gobernu berrian egotea, neurri aurrerakoiagoak edo neurri hartzea etxe bizitzaren inguruan edo beste gai batzuetan PSek ezkerrera eramatea koalizio gobernua, baina denbora guztia hori esaten ari zen, erabakia guk hartuko dugu edo botalke decide. Bai, handian, gaztelera gutxean ia, bai. Eta esate ez du, kontxo, zertak jokatzen nahi dira, arrokeri edo horrela, baina azkenean, oreka horretan irabazle atera da, gobernuan egongo delako, baina segun datorren gobernu honetan pixu gehiago edukiko du, eta espero dut, benetan erabiltzea ezkerreko politikak jartzeko, eta ez autogobernua frenatzeko. Jon, nola bizi zen? Hau eta bata. Hau galdetzen dizut, zekero nahi dut naroak galdetzen niri zer moduz, Sabinetxean, baina lehenengo zu, Jon. Seguro zuko oso ondo pasatu zen dela Sabinetxean, guk ere oso ondo pasatu genuen erredakzioan. Karagarriz ez ben esperientzia, ez da? Bai, olako gauak berez dira zirraragarriak, baziren ia plantilla eginda genuenean, ez? Aiotak irabazi ditu, hauteskundeak besterik ez egon, eta horrek funtzionatzen zizun, azken hamarkadan, listea eginda usteko, eta orain gontan emozio puntu hori ere bazegoen ez, beste tensio batekin, zenbaketa ere izan dela, hori ere tekniko hobetzen ari denez, nik uste emozio pixkat ere kendu egiten diola. Azken batean, lehenengo kolpean ja badakizu uneko gehiago zenbatuta dagoela, más o menos nola jungo diren zenbakiak esana dago. Eta, bueno, nik uste gauz zirraragarria dela. Hola ikustea, beti da polita. Eta orain inorrek iradoki ez didan arren eta bapatean etorri zaidan galdera, ekine, zer moduz hauteskunde gauean Sabinetxean? Joa, eskertzen dizu, nora, galdera hau. Ez usteko hau. Enuen espero baina. Titularra, lerroburua, Sabinetxeako prensaretoan pronterra dute ez hemen bezala. Lehenengo puntua, garrantzitsua. Konturatu ginen denok. Konturatu zineten. Eta bigarren puntua edo puntu batzuk botatzearen egia esan da, Joni galdetzen nion, zer moduz bizi zenuten erredakzioan, ze egia da bideali berezi aritu ginenak, nolabait alako atmosfera batean murgiltzen zara, ezta? Eta Sabinetxean hainbeste ordu pasatzerakoan, alako bazegoen tentsio oso berezi bat, egoera ezoiko batean murgilduta zeudelako eta antzematen zen, ezta? Etzen boto galera kopurua, baizik eta Gipuzkoan parte hartzea hazitzen ari zen, nabarmen, eta Eusko Alderdi Jeltzalea botoak galtzen. Hori nahiko, akaso aparte geratu da, baina danbateko psikologikoa ere bazegoen, eta sondeoak aurrera zigoazen enean etzen inor ateratzen prentsara, ezta? Gaueko 9 pasatxoan ateratzen itxaso atutxa, eta ondorenean ikusi genituen, Paradales bera, Ortuzar, Urkullu, hitzik hartu etzuen Urkullu, eta ondorenean atera ziren pixka bat bertan bildutako kargu zenbaitzuren artean, nolabait ospatzera. Bizi izan genuena bazen egoera historiko bat, eta deigarriena eta honekin bukatuko dut gehiegi luzatu gabe, zenolako jakimina zegoen estatu mailako edabidetan. Zirudien Eusko Alderdi Jeltzalearen egoitzan zeudela kontatzeko Euskal Herria Bilduk etzuela irabazi. Alegia, etzen Eusko Alderdi Jeltzalearen garaipena, baizik eta Euskal Herria Bildu etzela iritsi
nahikora eta etzegoela beldur hori zabaltzeko arrazoirik, ezta? Beraz, oso egoera berezia, Sabin Etxea gainera bada toki ikoniko bat, karga handia duena, bertan aurki ditzakezun gerra aurreko, gerra zibileko, exilioko lehen euskal gobernuen oroigarriak dira. Oso toki berezia da, eta arau berri baten zera bat antzematen zen. Egia orain gobernuera batera edo bestera osatuko dutela, baina zerbait aldatu zen, eta hori antzematen genuen bertan geundenok, ez ordu asko pasa genituelako, ezta? Orain hasi da dagoeneko, hasi da gobernu osaketaren, badakizu orain beti hasten da dantza. Hasieratik nego argi utzi zuten kanpainan bertan jeltzalek sozialistekin gobernua berriz ere egingo zutela. Hori sorpresaz, ez ustez baten batek, bilduk irabazi balu gobernatzea, bueno, nik uste dut argi zegoela behin baino gehiagotan esan dugu ere Pello Otxandianok gobernu buru jarri eta akaso sustoa geratuko zitzaiola, etzala hori helburua. Jeltzalek sozialistekin eta orain hasi da zer hartuko duen bakoitzak eta hasi dira porroiek egiten, leno porra genuen zer eta orain hasi dira porrak egiten Osakidetza entzuten da hortikan, polizia entzuten da hortikan, kultura, hezkuntza, ezagit, esandakoa izandakoa eta esandakoa izanda ere, nola ikusten duzu, baduzue porrarik, 21 egin genuen, orain porra, miren. Nik gauza bat espero dut, eneko handu ez jartzea nahi inporta zaizkidan zeatan, karteratan, eta izatea lehendakari orde, titularrak emango dizkigun lehendakari orde bat, baina ez benetan kudeak eta kontuetan eta horrela. Eneko netan jarraitzea. Hori da, bai, nik uste dut horretan ematen digula joko haundia, baina ez nuke nahi egotea, ez kulturan, ez hezkuntzan, kezkatzen daute gaietan nahiago nuke ez egotea. Hori nire iritzi personala da. Eta bakarrik esan, porrak eta ez porrak nik lehengo astean asmatu egin nuela. PNV-ek sistemak egin dion kanpainak funtzionatu egin dio. Boto utila jendeari funtzionatu dio que vienen estos. Esan behar da ere, eta azpimarratzeko da, 28.000 botoko diferentzia, 28.000 horietatik 27.000 Bilbon. Esan nahi dut, hori ere, bada usnarketarako kontu bat, ikusten duzunean erkidegoko mapa, koloreak oso argi geratu ziren. Zenbat udalerrietan eta Bilbo izan da. Ondorioz, horrek ere badu eta boto kopurua gazteena, helduagoena, hori dena ikusita, kaso aurre ikusi daiteke, ez dela urte barru, beste eszenatoki batean egon gaitezke, noranzkoaren bidez, bate dakila urtetan zegertatu daiteken, ojo! Bai, bate daki ikusiko dugu, baina lehen aipatzen zuen ekinek ze giro zegoen, eta nik uste oso importante dela. Erredakzioak eta datuak oso ondo daude, baina gero kazetaritzaren garrantzia da bertan egon eta aurpegi horiek antzematea, ez? Ze hor baldin bat zegoen, libratu dugu sensazioaren giro hori oso esanguratsua da, hori ez genuen erredakzio batetik bizitzen, eta nik uste datuak hor daudela, ez? Ez dakit aro aldaketa bat badatorren. Aldaketa eman da, ez dakit zenbateraino jarraipena eukiko duen eta norantza. Nik uste interesanteena PNV-ren nora joan, mapa asko aldatzen ari dela. EAJ bera ere aldatu beharko da. Ez dakit belaunaldiak aldaketa batekin nahikoa izango zaion, berez azken hilabeteak dauzkala, ez dakit horrek norabide aldaketa bat ere ekarriko duen beregan, ze bestela, ikusi du, oraingoan badaukala gobernu alternatiba bat bere ezkerrean, gain egin diezaiokena horrela jarraitu ezkero, ez? Orduan horrek behartzen du ere AJ mugitzera, ez dakigu zen norabidetan. Ez dakigu eneko handuezak markatzen dion pausoan, edo ikusiko da, zeinek ematen ditun pausoak eta... Gaiztakeri txiki bat bakarrik. Beti, bakarra. Ekinek aipatu du Urkulluk ez zuela... Ekinek aipatu du Urkulluk ez zuela hitz egin. Nei iruditu zen irripar txiki bat zuela. Konbentzituta zegoela, bea izan badiz lehendakari gai emaitzak hobeak izango zituztela eta bere nolapaiteko bengantza txikia izan da. Ni Argizari Museoko
Nik keinuaren bila. Nik keinuaren bila gonitzen. Por cierto, Jon, porra esan dut, eta inezu, eta gero pixkat eskakeatu zea. Porra, ze karteratxo, a ber, bota. Kultura balin bada, izer ditan hasi beharko gara, kaso, ez nuke nahi esmatu zein esti joan zara, PSera. A ber, nik uste, hezkuntza, sobrazki, badela PSeren historikoetako bat, alegia, EAJak lehen aldiz hartu zuen hezkuntza Kristina Uriarterekin, okerrezpanago. Beraz, segurazki, handu ez mai gainean jarriko duenetako bat hori da. Beste batzuk, nik ez diot imaginatzen EAJak askatu nahiko ditunik, ez? Ez dakit, ogasuna, osakidetza, garai batean eukitzula PSek, baina niri kosta egiten zaite imaginatzea... Zezenketena, akaso... Hori da kultura, ez da. Izen bat bota dezaket, gaizakeri bat uzten diazue, akaso kultura deniz itxaso? Horri zen dut. Danbor soñoak bezez. Kultura ez du inoiz askatu nahi izan alderdi jeltzaleak, hor barruan dagoelako hizkuntz politikaren kudeaketa ere, eta, bueno, ikusiko dugu, baina ez dakit ba. Bueno, gaiztakeriataz ari zaretela sentitzen dut, baina zati honi amaiera emateko nik ere gaiztakeria. Porra, akaso posibleat, kultura deniz itxaso? Kri, denak isilik, ezakit, beldurtuak akaso, edo, batek daki, beldurtzeko kontuak, seguro, ekil doktoreak. Entzun duzu ez da? Azte kortinilla apirilaren 22koa, bai. Gora eta gora Euskadi. Gora Euskadi esan nahi nuen. Entzuten zenutena etzen ardantza. Felipe González bera. Gobernatzeko balio duena da makailua zatitzen jakitea, noski baietz, eta doinu hauen artean hainbat kontu, baina kontu horien artean, bai, Ferminen sarrerena, geroxeago ziur zeresan handia izango dugula, baina badakizue, 2025an izango omen da gehiagorik, edota besterik, tira, ezagite, eskuratu duzue, laster batean, abenduaren 20an eta 21an egitekoak diren kontzertu horietarako sarrerarik, ekin utzi bertxotan egiteari, bale, tira, gauza hauek aipatuta. Goazen, kontu serioetara. Aipatu dizuegu, gobernatzeko makailua zatitzen jakin beharra dagoela, hori baten batzuk ondotxo ote dakite. Goazen, apirilaren 21aren emaitza hori erreparatzera. Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi ditu apirilaren 21eko Euskal Autonomi Erkidegoko hauteskundeak, edota Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi ditu hauteskundeak Bizkaian, bestelakoan, Gipuzkoan, Araban, Nafarroan, Zuberoan, Lapurdin eta B Nafarroan izan ezik. Eta, bai, gaiztakeriatxo hau izan zen aste honetako hasiera, nolabait halako ikutua emateko badirudielako lerroburua behin eta berriz ikusita, hauteskunde hauek benetan interesgarriak izan dira, joko demokratikoak azenolako aukerak utzi dituen zabalik, ezberdinen artean, eta beteziki, subirautzaren bidean, akaso herri honek urratsak eman ditzan, aldaketa nolabait gauzatua da Nafarroan, Ipar Euskal Herriko 3 herrialdeetan ere urratsi interesgarriak emanak daude, argi dagoena da, Bizkaia gotorleku izan arren, Araba eta Gipuzkoan danbatekoa ederra hartu duela Eusko Alderdi Jeltzaleak. Baina goazen gauza interesgarrietara, goazen Espainiar estatura zer gertatzen ari ote da. Eta gogoan duzu? Printzesa Ezkongaia, adinagatik, galdera, ingo duzen soa, zuek ezagutzen duzue, Samaietz. Samaietz zenbat aldiz ikusi duzue, nik 11 aldiz. Ni deixentetan. Bai, garai hartan ez zegoen aukera hondirik eta telebistakate gutxi horietan, hau 10.000 aldiz bota zuten. Tira, Printzesa Ezkongaia, baina hemen protagonistek garrantzi berezia dute.
Sánchez eta Feijóo eta Sánchez ez, Melena horiekin esan da, ez dakit, zein alderatu dezakegu, baina egunotako ez dakit, gertakariek nolabait eutxi behar hori ez da, eutxiko diogu, demokrazia ekarri genuen Espainiara, segituko dugu, Moncloa, defenda dezagun. Hola, me llamo Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. Prepárate a morir. Ez duzu ezagutzen Montoya jauna? Nola ez ez? Seguro? Hola, me llamo Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. Prepárate a morir. Noizko, primeranen, Makusin, edo berdintzain non, Printzesa Ezkongaia, oso pelikula garrantzitsua da gauzak ulertzeko ez Trainspotting bakarrik. Hola, me llamo Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. Prepárate a morir. ¡Ya basta de decir eso! Bale, ederki, nahikoa. Zergatik ekarri dut hau? Jiménez Los Santos ez ekartzagatik. Euskal Herria Bilduren emaitzak ikusita, Bernabeuk ere ez zuela min hori arintzen esan baitzuen, goratuko duzu Real Madrilek Barsari irabaziziola. Tira, gauzak honela, hauteskunde katalanei buruz ez dugu aipamenik egingo, ze ez du denerako ematen sentitzen dugu, baina Sánchezek protagonismo hartu dizue, beraz, guazen pixka bat atzera egitera, denboraren makina, Kete bote txapote aipatu dugu Sánchezekin, baina mugarik ez du, ez manos limpias, edo berdin zeitzeinek, Davide ugari dago, eta kanpaina honetan Euskal Herriari begira ere, izugarrikeria handiak ikusi ditugu. Los militantes de Bildu festejaron sus resultados electorales con la expresión JK, pero ¿sabe realmente lo que significa? Eta esango duzue, Euskaltzaindian, Luia Aristegin neuronala, Google Translate, baina ez. Hau gaiztoki egindako zerbait da, eta argi, ikusten duzue gero txantxaka xirimiriak zenolako ondorioak utz ditzaken jendarte batean, eta zenolako gobernuak hautatzera iritsi, gero kontrara etortzeko. Zer da, JK hau, beraz? Las JK son unas granadas diseñadas y desarrolladas por la banda terrorista ETA en los años 1987 y 1988. Badakizu ezer, beste bi korte bat zeudela, baina uste dut nahikoa dela, bukaera aldera sutagarrekin sartzen hasten dira. Beraz, argi, ene bada. Nora helduko gara, baina barre egiten dugu, baina barre egin, ez dakit. Aurrak zinetela kanpinera joan eta ez dizu inork galdetu inoiz, armarik zenera maten soinean, 6 urterekin. Zer erantzun zenuten ez dizuet galdetu. Baina gauzak honela, sare sozialetan hemen jakimina zerk sortzen digu. Zer da jakiminara egiten diguna? Erantzunek, noski, bai. Isa sare sozialan, Twitterren, zenolako erantzunak, jendeak ze aipatzen zuen JK Granadei buruz. Ekin dizaiogun gaurko rankinari. Eta batetik, aipatu dizkizu egunak, zaitzatela engainatu, pentsatzen dugu baten batek esperantza zeukala, mezu arrazional bat helarazteko Espainiar jendarteari ez. Argi, kontuz gauza hauekin, besteren batek, aizue, hau euskadi.eusen sartuta aurkituko duzue. Ez dakit asmoa zen, Euskal Gobernua bera ere, Granaden auzian sartzekoa, baina aizue, argi, manos limpiasek hau iturri bezala baldin badabil, aizu, Granaden auziarekin, Otegik kereila berri izango luke berehala, eta beste askok eta askok, Sutagarren kontzertuetan gaizki abestu duzuen guztiok barne. Beraz, besteren batek, eta orduan parabelun armekin, ertzainekin abestearekin, zer gertatuko ote da? Akaso nitzitzen arrazoi falta? Tira, umore ukituarekin segituko dugu. Bai, txakoli, razimo lergaiak ere existitzen dira. Argi, txorixoa eta taloa Santo Tomasetan jartzen duten kartela ere arriskutsua delako, baten batek arriskua dezakelako, eta Tolosarren batek babarrunak misilak proposatu ditu, erredakzioan aipatu ziguten, batzuetan hori ere egiazkoa izan daitekela, beraz argi, datu objektiboak ere tartean begin dituena. Gustatu zaizkigunak, Kin Afrikaren abestia, hit garrantzitsua, aspaldiko udara batekoa, zagizuek gogoan duzuen,
Eta guri asko gustatu zeguna, bigarren koktel molotov batxilergoan erakusten digute bai Benitos Lertxundisak fabrikatzen, ekoizten. Zui urretzen zaizu baten bat, hau ikaragarria da. Baina jendeak zenbat denbora dauka gauza hauetara. Pentsatzen dut, honeko intzitu zuela Ferminen sarrerak lortu nahian goiz oso bat ordenagailu aurrean zegoen jendeak bi gauzak batera, ezta? Akaso gainera gizonezko perfila daukatenak dira, osea, bi gauza batera egitera iritsi zineten. Zer diozue, halako kontuak? Gauzatuak errekan jende gehienak esan zuena. Mezeletxe, jendeak ez du lan egiten herri hontan, oze, eta egia da, zenik uste egun hortan etzala produzitu ezerrez. Akaso gizonak izango zineten, markatu jo. Denak arratsaldeko turnoan egiko ziren. Nola geratzen zarete edo nola ere Granadaren auzi honekin? Larria da kontua. Oso larria da eta egunotan gainera auzibide berriak, baina halako kontuekin, Begoña Gomezi hau egin dioten bezalaxe, pentsa ez baldin bazara lehen ministroaren emaztea. Ez dakit ze saltsa klasetan sartu zaitezken, ikasbidairako Santo Tomasetan postu bat jarrita izugarriko saltsan aurkitu zaitezkelako. Tira, atletiken ereserkiare, hori interpretagarria da. Ez dakit, akaso bat ematek esango, ez hau kotxe bat iraultzeko zera, edo auskalo, edo... Edo Blancoren abestia. Ez nuen aipatu nahi Flying Free abestia, baina, bueno, Mirenek aurre hartu digunez, bukatzeko, egia da, eta gustatu zeguna eta berreskuratzeko aitzakia ederra izan da, bukatuko dugu honekin. Euskal hiztegia ikastea zeinen gauza ederra litzatekeen, eta akaso batzuentzako halako hitzak ez izateko jotake zer izango ote da hori, ezta? Egoera ezberdinetarako balio duen hitzak gehiago erabili beharko genukena, baita ohean ere. Tira, utziko dugu gai hori beste baterako, bukatzeko Espainiarrei ere azaldu beharko diogu. Zein da ezberdintasuna? Apa, epa, ipi, upi, edo auparen artean. Gabon! Apa! Epa! Por compañera, assombrando uma zinhaira que já não sabia a idade. Eta gero eta gehiago dira ahotsak nazkatuak altxatzen direnak esaten Palestinari egiten ari zaien genozidioa sarraskeria dela eta hauetxek Kolumbiako irudiak, Kolumbiako Unibertsitateko irudiak eta gazteak dantzan. Ze pozgarria ikustea benetan badela buelta hori ekine. Bai, Kolumbian, Texas, Estatu Batuetako hainbat eta hainbat unibertsitatetan eta zuharrezko zortea izan dut, ez? Pogo moduko hau ikastaz aparte, Mirenek azalduko egula gero zer den Montre den, pogo honekin batera jakin arazi berri dietelako kanpaleku elkartasun kanpaleku hauek antolatzearen Palestinarekin genozioa bertan bera uzteko etxe zuriari, babesle nagusiari eskatzeari esker, Kolumbian esate baterako ez dute klaserik izango kurso bukaera arte, telematikoak izango dira soilik, zergatik dirua jartzen duen finantza iturri nagusiak, finantzak eta ukatu egin diolako protesta hauen arira. Hori da, Estatu Batuak, hori da, amets, Amerikarra. Izan ere, Estatu Batuak armamentistikan, politikoki, instituzionalki, babesa ematen ari zaio, bai Israelgo estatuari, eta baita Ukrainari ere, ahazen olako giroari zaigun sortzen, mundu gerra baten atarian, edota ez dakit beste erabatekoa, baina formulatuta era globalean, kezkatzeko kontuak bai, eta zoritxarrez gainera, espero da, Gazan, Palestinan, sarraskia
erabat areagotuko duen azken kolpe maisu bat eta dagoeneko nahikoa ez badute genozidioa, desagertuak, hobi komunak, torturak, egoera hori tortura psikologikoa dela aintzat hartuta. Egoera larria da Gazan eta argi ze okerrera egingo du, nork esango luke Gernikaren bonbardaketaren urteurrenean alaxe geundekela. If a body cannot be identified or isn't collected by family, they're rewrapped in clean sheets and buried again in unmarked graves. Lonely in the world, ez da bakarrik geratu dela. Akaso munduan hori da kontua, zenbat ume zurtz, zenbat ume ari diran geratzen inor gabe, ez ama ez aita ez familirik genozidioa latza ari garen ikusten, eta bai munduan gero eta gehiago jendea ateratzen ari dana esaten nahikoa da, baina era berean hori, etxe zuriak diru eman eta diru eman eta diru eman eta oraintxe ekinek ongi esan du bezala Rafaren aurkako izugarrizko erasoa aurre ikusten da, alegia suntsitzea, ja are gehiago. Ondorioz, miren, geratzen zaizkigunak oraindikan horrorearen horrore ikusi dugulakoan bada oraindikan gehiago. Bai, esan dute oraindikan ere erasoa muturreraino eramango dute, dirudinez ohitu egin gera, oraingo intentsitate hori luzatu da denboran eta azkenean lortu dute gizartea ohitzen joatea eta hasi direnean mugimenduak eta horrela euren herrietan mugimenduak eta protestak hasi direnean esan dute, bueno, ja, egin behar dugu azken erasoa eta horrela. Pixka bat neurria irudikatzeko esaten dugunean genozidioa eta 33.000, 35.000 hildako eta ematen du, ez dira inbeste, nola hitz egin dezakete genozidioaz. Kontutan hartu behar da, Gazako biztanlegoaren 15-20 artean dela. Beraz, egintzazue ariketa zuen herrian, zuen auzoan, zuen sotoan, ez, kalkulatu zazue, zuen herrian 1000 pertsona baldin badaude 200 hil dituztela. Zuen familikoak tarteko. Orduan, benetan oso larria da eta egia da ohitu egin dela gizartea. Esan duzu miren, ohitu egin garela, gogoratzen dut nahiko hasieran edo, ja horrela hitzen barbalako nahiko hasieran ospitale hura, ezta? Bombardatu zutenean ez gu ez gera izan. Orain, hori izan zen hasieran. Orain, gu izan gara eta berdin du. Bai, eta hori, nik uste dut egin gehituztela nolapi pixka eta anestesiatzen joan, irudi lazgarriak ikusten, baina, bueno, ja ez gehituzte hainbeste emozionatzen, eta bain joazte azken eraso egitea, azkenean hor dagoena dalako lurra hori okupatzeko borondatea, eta lurra hori okupatzearen atzean dagoena ez da bakea, da behar komerzialak, Estatu Batuak horregatik finanziatzen du, horko ibilbide komerziala bermatzeko Israeleri kosta eman nahi diolako, eta Israelek dagoeneko ja kolonoei eskintzen ari da, itsasoari begirako lurre eremuak eta etxeak eraikitzeko, orduan horren atzean hori dago, eta hori horrela esan egin behar da. Ez ditzagun personak engainatu esanaz bakearen, defensareko eskubide hori dagoenik. Hor atzean dagoena hoixe da. Orain dela astebete ikusi genuen ere Iran jarri zen protagonismo hartu zuen edo horrela, ikusi genituen ere Israeldar asko lur okupatuetatik juten korrika hegazkineruntz. Zertan geratu da Iran? Bueno, Iranek esan zuen momentu zetziola ez zuela gehiago erantzungo, ez? Hau ere, bueno, gerra dinamika batean hori ere erantzun bat bazen, Israelek libre asko erasotzen die Iranen enbaixadei eta bar, baina hori ez da izaten eskalada militar baterako argudio bezala erabiltzen den zerbait, baizik eta erantzunak izaten dira beti, edo kasu honetan Iranen, egia, aipatzen zenuen Estatu Batuak eta bai badago kobertura militar izugarria, baina gero batez ere diplomatiko, ez? Eta orain dela egun batzuetako kontua da ere, Nazio Batuen erakundeak eztabaidatu zuela, Palestina onartzea estatu kide bezala, eta Estatu Batuek beti bezala betoa ezartzea horri, ez? Orduan, modu askotariko babes maila handia daude, ez da nahikoa batzuei armak eman eta bestei janaria botatzea airetik, baizik eta kobertura politiko, mediatiko, diplomatiko eta noski militar hori etetea.
Eta gero, lehen aipatu ditugulako Columbia Unibertsitatea eta horrela, Euskal Herriko Unibertsitateak ere egin duela, hartu duela erabaki bat, ez harremanik edukitzeko Israelek darama jokabidea justifikatzen dutenekin edo horrela. Bai, behar bada, ez da aski eta ni bat nator, ez dela aski, ez duela genozidio hitza saiestu egiten duela eta erdibide bat ez dela egin duela, baina ezinbesteko iruditzen zait eta uste dut beste erakundeek ere egin behar dituztela, horrelako erabakiak hartu egin behar dituztela eta publikoki defenditu behar dituztela, zatik guk egin dezakegun apurra egin behar dugu. Eta gertatzen ari dana salatzeaz haratago egin dezakeguna boikotari erantzun egin beharra daukagu. Ba hori da, Mirenek esan duen bezala, boikota hortxe daukagu, eta tamalez begira jarraituko diogu Palestinari, izan ere genozidio honek jarraituko du, eta gainera hori, dirudienez, gogortzera dejoazte munduak edo diplomatikoek edota politikoek beste aldera begiratzen duten bitartean. Baina, aurrera egin behar dugu, Euskal Herriak ere aurrera egin behar du, eta baditugu gauza pile bat, ez da ekine, zeinek, leheno bota duzu galdera, zer gertatu da Fermin Muguruzarekin? Eta ziur Palestinarekin elkartasun keinurik ere izango duela, baina bapatean aztu egin zaigu munduan zer gertatzen ari zen, eta akaso algoritmoren batekin edo halako mapa bat egin genezaken nondik nora dijoazen gauzak, ez? Nork izan duen interesa Ferminen sarrera eskuratzeko, nork ez 70.000 sarbide era berean, ez dakigu batzen zenba jende egongo ote zen, baina konturatu zaitez munduko txoko guztietatik datorrela jendea. Datu horiek gainera, naroa, ederki asko atera daitezke, eskatuko diogu baten bati? Eskatuko diogu baten bati, Brasiletik datorren horrelako bati, Bi batu. Quiero dedicar a un compañero que también está siendo víctima de un ataque que se llama Fermín Muguruza. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Biba tu! Iragarki labur bat, Muniain badifalez dizuegu aipatu, baina Ferminen kontzertan presente egongo da bintzat promo bideo horretan, baina bila libre izango da gure territorio libre bakarra. Aizue, Albia kolorategietan, Sabinetxearen parean sarri-sarri dantzatzen Atletikeko plantilla osoa eramateko adore izan duenak lehendakaritzarako hautagaitza. Zergatik ez, joan egin ez gaitik, banator bueltan, bai, banator bueltan, 2025ean izango da gehiagorik. Aukerarik esan ez baduzue, hazen eromena 8.000 sarrera azteko, ondoren beste 8.000, arpidetuta baldin bat zaude eskuratuko dituzu pistan, eta bazaude arpidetuta, 11. pisuan atzean ezer ikusi gabe geratuko zara, Eta arpidetuta bazaude ere, akaso 11. pisuan geratuko zara. Bai. Drama bat izan da, ezta? Drama bat izan da. Postekoa behar zuena drama bat izan da. Uste du Fermin Muguruza egunotan badaz bada urrun izan dela. Mendi bueltak egiteko aprobetxatuko zuen akaso, ez zelako girorik ez kalean, zegia da, sarreren salmentan zebiltzan jendeak ere, pairatu behar izan duela, alako sumindura, tira, haserre bizian zirelako asko eta asko. Beste batzuk, kiroltasunez, lehen nola aipatzen zenuen, naroa, bazegoela jendea, gogoratuko zituela garaiok? Bai, nik esan behar dut hemendikan eta Jon saiatuko naiz jakiten zein dan Berriako telegramak idazten dituena, baino maixu edo maistra bada izan ere atzoko Berriako telegramean. Gogoratzen dituzue? Gure ondorengoei kontatuko dieguna ez da, gogoratzen duzue? Ze kontzertu ikeragarri eman zuen Gorka Urbizuk Berritxarrakekin Donostin, bai, sarrerak lortu ez nituen hori, edo eta Ferminek Bilbon egin zuen beste kontzertu zoragarri hori ere, ezin izan itzena joan sarrerak lortu enituelako, oiek bai, kontzertuak eta ez gaurkoak. Horixe da gertatzen ari dana, gure memorian geratuko da, izugarria. Saiatu nintzen, laburduz, ia lanetik bidali ninduten, ordenadore izorratu nun, atzmarkak desagertu zitzaizkidan, baina ez nituen lortu sarrerak, naiz eta 700 eurotan jarri, ez nituen lortu. Jon, hortara iritsiko gara? Ez da egit, baina ikustekoa da Euskal Herrian ere fenomeno grupia daukagun, gehia postekoa, herri normal bat gerala, zentzorretan, eta
Edo bintzat, adin batetik eta hori ere sartzen gera, nola nostalgiaren indarrak nola mugitzen gaituen, Gorka Orbizuk egiten duenean alako, bat, denok bagoaz, eta Ferminek bi kontzertu antolatzen ditu, eta eta behin beteko lituzke beste ia 10 horrelako, ez? Bueno, uste dut fenomeno soziologikoa dela, baina... Jendeak gainera matxakatu du, zergatik, arenan. Zergatik ez leku erraldoi batean, zergatik ez Samamesen, eman ideak, baina esan du, lasai, 2025erako pentsatzen jarria nago, alegia, tur bat izango degula, konturatzen zarete, ez da? Eta miren, Japonian izango da, kaso, mundua zeharkatzeko itura izaten duelako, Irungo musikariak, baina Euskal Herriarekin alako zorren bat. Pantalla handiak, kanpokaldean jar daitezke, edota alako zuzeneko retransmisio bat 11tik, Santo Tomasetan dabiltzan zoro guzti horiei tabernetan izan dezaten, ia da, kontzertura, saiatu ginen sarrean lortzen haserre bizian, eta gaur ez nez gogoratu ere egin. Nik gonbidapen bat behar nuen. Iskariote familiak jotzen zuenean handengo gaztetxean gurasoak eraman induten, ondoren torri zen kortatu, eta negu horreaken sudadera, belaunetaraino, eraman genuen, bixera erraldoiak, merezi dugu, Jon eta biok merezi dugu, meritu eta puntuak baditu horretan, edo nola ere, azten olako bideoa plazaratu duen, eta ikusezazue guk astean zer, 11.000 bider ikusi dugu, baina asteburuko gonbidatu bereziok ikusezazue Itziarrituñok aipatzen zuen bibatu, zensura pairatzen dutelako, eta horretara dator besteak beste, Fermin Muguruzari aitortza, omen bat egin, mural bat Valentzian, igualdu zer, hor da, manos limpias edo da nadalakoa, ze Sánchez, ez zarazu, biktima bakarra. Euskal Herria izanagatik. Eta horreixe entzun duzuen hori, Andresa Donostiako kale arrain saltzaile azkena izan zana omendu dute, eta benetan bihotzez horrelako emakumeak beti kalean ikusi ditugulako eta beti lanean, eta omenaldi xume, goxo, eta polita izan da. Honek, akaso Andresak ez zituen omenaldian beteko 70.000 persona, baina omenaldi hauek behar dira eta merezi dutelako. Gustokena eta lehenoekinek esan du, bereik merezi dutela txanoakin, da bixerakin, da sudaerakin barkatu, saionek kolpez-kolpe izena du, zeo zergatik. Alegia, guk ere merezi dugula. Eta Andresa, aipatu edo gaur ekarri nahi izan dugu, aste honetan jaiozelako atzera egin da, hamarkada dezente, baina wikilariek, Euskal Emakume wikilariek izugarrizko lan egiten dute, eta tira, hainbat dira, aste honetan nik ere 40 urte, 42? Ez, 40 ziren, bete ditu esan dute, baina garrantzitsuena, Andresaren historia oso polita da, Bretxa, garai hartako peskaderia, gerra ostea, emakume adoretsuak, elkartasunez beteak, borrokalariak, eta arraia kalean garai hartan saltzen zen, emakume askok egiten zuten hori, eta Andresa izan zen azkena, eta aski ezaguna, aski maitatua, eta horregatik ekarri nahi izan dugu gora. Unkituta gaudelako, eta alako ukitu goixamana izan digolako bukera. Kanpo eta tarteka ekartzea bereziki eskertzen da, egin beharreko lan bat da, baina tarteka gogoratu zaitezte baita ere, hain langileak ez garen emakumez ere, ez da, zerbait oparitzeko edo horrela, esatik nola ez detan omenaldirik espero, opariren bat edo hartuko nuke. Egingo dizu omenaldi bat, eta esan dugu, Nahi omenaldi baino diruz. Emango diogu mireni. Hori da. Kazetaka domina. Argi, dominak ematen direnean, jendea gero erretiratzen hasten dela. Ez, Dominik ez. Bueno, amaitze... zerbait. Opa, Andresa. Nik ez duen ezagutzen Andresaren historia, baina bai noiz baite pentsatu izan dugu, Donostiako kale izendegiari begira, ze hegemonikoak diren urbietak eta okendoak, eta batez ere loria militarra izan duten gizontxoak, ez? Eta gian behar ditugu gehiago zigarrogileak eta Andresak, eta buelta bat emateko gai bada gure hiriaren izen onaren izenean. Fundamentuzko zeo zer, Andresa izena nahi dugu. Bai, gaurkoz, ez nekien nola esan, baina bai, joan zaitezte etxera ja. Amaitze joan behar dugulako. Beraz, Miren, Jon, ekinen oski,
plazerra zuek hemen izatea, mila esker. Eta zuei, datorren astean hemen izango gaituzue gauzak, aktualitateak, batek daki, asteak dihoazten moduan, batek daki, urrongo astean zerrekarriko dizugun. Horretarako, hemen txena izaituzugu. Mutxutxo bat ongi izan, aio. Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela astu, ez daitezela